Idazle anonimo eta ez ezagunez betea dago sarea. Izenik eman gabe sinatzen diren poemak, ipuinak, oharrak, artikuluak irakur daitezke. Klik egin eta denetarik eta edonor idatz dezake. Horietarik bat da Patxi Trapero. Euskal idazle virtualetan irakurri eta estimatuenetakoa. Blogek bai da, egia da, iraultza handia ekarri dutela, oso positiboa. Ze lehen, edabide tradizionalek, leku mugatua zeukaten, eta bakarrik jendea aukeratuak idazen zuen. Eta orain berriz, sareari esker, espazioa mugagabea da, eta denontzako dago tokia. Ez bakarrik aukeratu entzako, baizik eta mundu guztiarentzako dago tokia. Orduan, jende asko zerbait esateko daukana, animatzen da, eta maila berean daude, plaza berean daude, era guztietako idazleak, idazle nabarmenak eta idazle kaxkarrak. Eta gero ere, bada idazlea, orain dela gutxi arte, zegoela bere irratxoan galdu eta bakarrik, eta orain berriz, ez dago bere irratxoan, baizik eta irakurleak bertan ditu. Ez dago garri batzu ditu sareak eta horiek zaindu egin behar dira. Adibidez, oso garrantzitsua da nire ustez laburtasuna. Oso garrantzitsua da testua ez dadin oso luzea gertatu, ez dadin izan pareta bat, baizik eta eskilara bat, ez da? Zatika igotzen dezuna. Ez da gauza bera, idaztea sofan etzan da dagoen pertsona batentzako edo bere aulkian tente egon behar duen pertsona batentzako. Eserita tente zaudela lepoan ekatzen zaizu, begia gorritzen zaizkizu, eta gero beste kontu bat ere badago, eta da, kompetentzia klik batera daukazula. Bueno, nik uste dut idatzi denok egiten degula, baina egia da testua edertu oso lagun gutxik egiten duela. Eta testua edertzeaz gain, zerbait, zera, jakingarria kontatzea oraindik gutxiago. Orduan idazten dena jakina ez dela literatura. Ez zait iruditzen literatura idazten dedanik. Tarteka behar bada, literatura izpiren bat edo irristatzen da, ez da? Baina normalean ez.